Egunok, kaixo eta ongi etorri kantari karaoke ikuskizunera. Gasteizen gaude, Gasteizko Bitalkutxa Fundazioaren aretoan, eta hauxe izango da aurten hirugarren aldiz egin dugun kantari karaoke ikuskizun honen azkeneko saioa. Gogoratuko dizuegu guztira 400 neskamutiko dio direla oholtza gainera, eta guztiek euskal kantuak eskaini dizkigutela, beraz oso eskertuta gaude, hau posible egin duten guztiengandik, esan behar dizuegu hortzen ibili direla eta parte hartu dutela elkarlan batean, Geu Euskara Elkartea, Arabako Alea, Bitalkutxa Fundazioa, baita Gasteizko Udala ere, eta Goiena Komunikazio Taldea, eta horiei esker egin ahal izan dugula kantari, baina esan behar dizuegu oso beharrezkoak izan ditugula, gure bidelagunak diren ikastetxeak ere bai, eta guraso, irakasle, eta horien guztien laguntza. Hori esan da, saio honi ekingo diogu, Lakua Bizkarra eta Abedainoko ikasleak ditugu saio honetan, eta lehenengoak Bide Ertzean taldearen atsegin ditut abestiarekin datoz. Lehenengo urtez hartuko dute parte kantarin, baina nik dakidanez, sekulako koreografia prestatu diote kantuari. Ikus ditzagun txalo bero honekin badatoz eta... Apa kuadria! Vamos adelante. Thank you.
Bueno, zelako hasiera ederra eman diogun kantariri. Etorri honan, neskak, nire eskumara, mesedez. Zorionak, neskak. Neskerrik asko. Bueno, zelako dantza desberdinen asketa edo fusioa egin duzu ez, da? Bai. Nola prestatu duzue? Nola sortu duzue dantza hau? Zaket ideiekin, eta ez dakit. Baina dantza egiten duzue zuek aparte? Edo? Bai, ez da? Oso dantzariak zarete? Ba, primeran ikusi dugu, eh? Oso ondo. Ze kostatu zaizue gehien? Dantza, letra? Dantza. Dantza, ba, benetan ikusgarria izan dela. Zorionak. Bagoaz, eskantzatzen arduan. Oso ondo, bikain! Bueno, zelako hasiera eman diogun saioari, eh? Indartxu hasi gara eta espero dugu alaxe jarraitzea. Urrengo taldekideak ere gogotxu datozelako eta ez taldearen musikaren doinua abestiarekin. Hauei zaiena dantza ikastea egin zaie eta ikusi daigun baz nola prestatu duten gaurko egun handirako euren ikuskizuna txalo bero bat, seguru primeran egingo dute elaketa. Apa, boskote! Mira aquí, en tu sitio. Ah, ya voy. ¿Qué haces? Las hay artilecuas. Beitu, nola dauden? Bueno, pozik? Bai! Bai, ez da? Bai. Zenbat ensaiatu duzue aste honetan adibidez? Behin bakarrik? Eta hau egin duzue? Orduan egunero ensaiatzen baduzue? Ez dakit? Zelako ikuskizuna aurkeztuko diguzuen, eh? Bueno, egia da? Lehen hor barruan lore dantzariak zinetela, ez? Urduri, hor bueltak ematen bata bestearen ondoan, eh? Baina, bueno, orain nervioak ez dira ikusi, eh? Utsi dituzue hor botata, ez da? Bai, ez? Bueno, eta ze, amaiak esan du dantza zaiena izan dela zuentzako? Bai? Nabaritu alda? Ba, ez. Primeran egin duzuen, eskak. Bueno, bagoaz, orain, erlasatzera? Merezi duzuela eta? Bai,
Venga, baneskak. Venga, batxalo, bero hau. Bueno, bueno, sekulako giroa daukagu hemen aretoan. Eta seguru giro horri martxa honean eutxiko diola urrengo taldeak ere. Untza taldearen aldapan gora bestiarekin datoz parte hartzaileak, aurten bigarren urte hartuko dute parte kantarin, beraiek bakarrik prestatu dute gainera koreografia, eta entxegu orokorrean gurasoak ere hortzen lehenengo lerroan izan ziren mugikorrekin nola egiten zuten grabatzen. Gaur ba, egun handia iritsi da, eta txalo, honekin hartuko ditugu hemen, taula gainean, txalo bero bat! Apa lagunok! Txaneskak, jarri hemen mezen ereskuman. Zelako martxa daukazuen, eh? Jungara pixka bat erdirago, ondo ondo ikusteko. Bueno, ze, pozik? Bai. Buah, bai ez da? Bai. Eta ze, estenatokian ondo? Bai. Zuek primera moldatzen zarete, zure nengo aldia da? Nirea bai, baina bestea ez. Ba, ez da nabaritu, eh? Oso, oso ondo. Bueno, eukidu zue... laguntzaren bat edo zuzendari lanak egin dituen norbait hor gertu? Bai. Bai. Ah, bueno, txalo bero, hain mesedez. Ze, ondo. Bueno, zeran egin dute, ondo ez da? Bai, orduan, bikain. Neskak, primeran, orduan. Bueno, bagoaz. Bai.
Oso ondo, bueno, bueno. Primeran moldatu dira bai kantuan eta baita dantzan ere. Eta aurrera jarraituko dugu orain, Esian taldearen kantu batekin. Behar zaituta bestiarekin hain justu ere, kantarin bigarren urtez parte hartuko dute ondorengo partaideek eta sekulako martxa ekarri zuten entxeguan. Seguru, gaur ere alax etorriko direla indartxu guztia ematera. Txalo zaparrada bat eberentzat. ¡Apa, cuadrilla! ¡Mica, que tú no eres ahí! Laia. Nire zilborretik altzatu. Eskak, etorri hona. Bueno, eskeskatu, merito bikoitza daukazu, eh? Oso ondo. Bueno, neskak, liruratuta geratu gara. Zelako estiloa, zelako dantza egin duzuen, eh? Bai, bueno, zu hori bilizara, eh? Lan bikoitza egiten, baina oso ondo moldatu zarete. Dantza egiten duzue?
Aparte? Bai. Ni bai. Bueno, eta egon zara zu ere zuzendari lanak pixka bat egiten? Pixka bat? Bueno. Bueno, laguntzen, zuzendari lanak egiten ez laguntzen. Baina, erokizan negu pasu bat, eh? Oso ondo. Orduan... moldatu gara. Ze ondo, ze gustora. Ba, ikusi da hemen ezena tokian, zelan moldatu zareten, primeran gainera. Bueno, neskak, orain, deskantzua hemen ez duzu eta. Vale. Bai, ez? Bai. Venga, ba, oazen. Oso ondo bat, txalo, bero, bero, hau. Bikain moldatu direlako, bai kantuan eta nola egin duten dantza ere. Izar txiki, baina handi asko dauzkagu hemen, kantari Gasteizen. Aurrera jarraituko dugu urrengo taldekideak ere pentsatzen dudalako prest egongo direla dagoeneko Zarama taldearen Iñaki kantuarekin datoz, aspaldiko abesti batekin, baina hauek ere primeran entxeatu dute guztia, gaur guztia primeran. Ondo, ondo irten dadin itxalo bero batekin, hemen, tabla gainean hartuko ditugu, datozela! Apa kuadria! Torri, torri ona. Jarri hementxe aurrera begira, bale? Guztiok ondo ikusteko. Hori, pixka bat atzerago, pixka bat atzerago, hori da, oso ondo. Bueno, zorionak, zelan, sentitu zarete? Ondo. Ondo, ez da? Bueno, nik primeran ikusi zaituztet, eh? Bai, ez da? Bai. Bueno, eta bendaino ikastolatik zatozte? Bai. Bai, ez da, hor zuen kamisetekin, eh? Arro, arro. Bueno, bertan ensaiatu duzue, patioan? Jantoki zarrean, ez berrian, zarrean, ez da? Ondo, jantoki zarra hobeto da ensaiatzeko, baietz? Beste akustika bat dauka, ez? Ondo, ondo. Bueno, eta egon da norbait zuek laguntzen? Bai. Nor, a ber? Gurasoak.
Ai, gurasoak, ze ondo portatzen diren, eh? Zuei laguntzen. Bueno, gurasoak, zelan egin dute? Bueno, neskak, bikain, ezta? Bueno, guazen, maneskak. Bueno, bueno, sekulako giroa jarri dute hauek ere hemen aretoan. Primeran ari gara pasatzen. Eta lagunok orain iritsi zaigu aurtengo kantariko azkeneko talde ezagutzeko momentua. Bendeta taldearen begitara begira bestiarekin datoz, aurten lehenengo urte hartuko dute parte kantarin eta ilusio handiz prestatu dute kantua, bai etxetan eta baita ikastolan ere. Txalo bero bat, badatoz eta azkeneko parte hartzaileak ere. Abila. Bueno, bueno, zelako txaloak eta hartu lekuak. Ayala, es en el otro lado. Las hay. Artu lekua. Y ama prest. Aizaitez palkutik momentu txobatez. Bueno, zelan, ikusi duzue? Disfrutatu duzue? Bai. Bueno, hori da garatzitzuena. Eta saguzarrak ditzen zaret, ezta? Hori da saguzar maskota bezala daukaztu dako etxean? Ez. Ah, ez? Zelan ba saguzarrak?
Ba, listo, ¿está? Gustatzen bazaizu, hor konpon, ez? Oso ondo. Bueno, ba, aizue, gu ya bukatu dugu, ¿está, Maia? Bai, horixe da, Aitor, pasadirelako hemen agertoki gainetik Gasteizko Laren eskamutikuak oso eskertuta gaude, primeran pasadugu eurekin batera, espero dugu zuek ere ikuskizunekin gozatu izana, eta guk hemen taula gainen ere ikusi ditugu gaztetxoak, gurasoak, aitonamonak, familiartekoak, irakasleak, gure protagonistekin batera kantuan, eta hori da azken finean gure saioaren helburua, euskal kantuekin ondo-ondo pasatzea, hirugarren urtez Gasteizen egotea plazer bat izan da, eta espero dugu berriro datorren urtean, ea posible den, eta hementxe ikusten garen beste behin euskal kantuen festa honetan. Mila-mila esker guztioi bihotz-bihotzez, eta txalo bero bat parte hartzaile guztiei merezi dutelako. Eta guk dakigun moduan agurtuko dugu saioa kantadiko kantuarekin. Ia ba! Lau, iru, bi, bat,